Bikotea izan zineten Julio eta Erika. Urteak egon zarete elkarren berririk izan gabe. Eta gaur, Erika bere ezkontzara joateko gonbidapenarekin etorri zaizu zuri, Julio. Jo, Erika ze guapa, Erika alaia, ezkontzeko iritsi zaizula garaia. Baina joan aurretik dakarkidan naia, ezagutu nahi nuke zure senargaia. Ezagutu nahi nuke zure senargaia. Etxean gordeta dut, deitzen da Eneko. Ahaztu zintudanik, etzen unusteko. Gonbidapenarekin, nator peto-peto, inoiz ez da berandu lagun izateko. Inoiz ez da berandu lagun izateko. Bani bersotan nabil, naiz sosaren jabe, ta fama pixkat badut alderikan alde. Begiratu ezazu ze pertsagoitabe, ezkondu nahi duzula seguru altzaude. Ezkondu nahi duzula seguru altzaude. Baina enauzu jarri, Julio zalantzan, botako aldidazu bertso bat ezkontzan. Botako aldidazu bertso bat ezkontzan. Baia ez dizut botako, ez dizut esango, lehen gorriti zen etxe eta orain Durango. Maite minduta nago ez, enago ondo, gaizki pasatuko dut ta enaiz joango. Gaizki pasatuko dut ta enaiz joango. Bertxo ez dut botako, keba, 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 animatzen bazara tartatik atera. Animatzen bazara tartatik atera.